Animoa gero eta gutxio luzei daiten pentsatzen genuen altura honetan ja argi pixkat ikustia, baina enpresan aldetik inungo zeik ez, esto transparentzik esto eta ez da ikusten argirik, orduan plazua bukatzen dian inean bukauko da historia hau. Administralde konkurtzalen eskuetan dago prozesua eta negoziazioa berai egin da administralde konkurtzalekin. Atzo ja bi bilera india, estintzioko erea planteatzen zutenetik bi bilera india administralde konkurtzalekin eta lehen bezala gaude. Ez da inungo aurrera perik eman. Bueno, gure eskari nagusiak ba, ikusita zela daon gauzia eta enpresa bueno, bi erea montauta dago eta enpresa bo, jende guztia kalera jungo gera egun da goita amabe pertsona ba, izango litzake ba, indemnizazio hon baldortzea kaleratzeakoan zean babaldin bado erosleen babaldin bado egun da goita amabe pertsona alik eta gehien aukera mati hor sartzeko irizpide objektibo batzuk eukitzia enpresak jende hori hartzeko. Ez bueno, ez hartzia bere aldeko berak nahi duan nahi ditun langileak bakarrik. Nik uste dut Alfa enpresa Ibarren referente bat izan dela. Orain dela 7-8 urte ez dakit 14 enpresako talde bat izan da igual 800 bat pertsona egon ginen lanian bertan, gaur egun ba, enpresa ba, kopurua murriztu da eta 200 bera pertsona gaude lanian. Gure APC enpresa, Alfa taldeko APC enpresa izten baldin bada, ba, gehauko liake, ba, egun tibera. Ez da, eta nik usten dute Alfaren desagertzea, osea, denbora gutxi xan, ikusiko deula, horrela jarraitzen badu.